beste gabe, Ireta Juntatzen, Bueno, ez dakit, hola entzuten zaiten, o mikroaren horrek? Ez potentzia dakatu. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko etortzagatik, eta Jose Marik esan dut bezala pili naiz. Batzuk badakizuen ez, eta beste batzuei komentatuko dizuet, txakuneko aurren aixiako arduraduna naiz, eta arduraduna naizenetik, edo naizenez, tokatu zait pixkat txakunek iten ditun gauzak aurkeztea, ez? Haur eta gazteen arloan egiten nahian lanak aurkeztea. Egia esan da lan asko da, dagona atzian, eta 10 minututan itia zaila suertatu zait. Baina, bueno, ea gutxinez, lortzen duten kokatzea nun gauden eta zer, Jose Marik esan duen bezala, zer egin dezakegun. Kokatze hortan, niretzat importantea da, oso atzera ingoet, eta txakunen sorrera, ez? Txakun gaur egun ez da hain txikia, baina txakunen sorrera, nien nintzen aneon, baina antza lagunen arteko harremanetan oinarritutakoa dago, eta auzolanian, ez? Eta, nolabait, herri batean, pertsona batzuen, asmo eta gogoetan, eta asmo eta gogoiek egi bihurtzeko lagun izan zen elkarte, izan zen txakun ez, edo da txakun. Urtez urte egitasmoak handitu dira, ugaritu dira, baina bueno, saiatzen geana da mantentzen hasierako ilusio hori eta gure egunerakotasunean seriotasunez gozamena uztartzen gure ekintzetan, ez? Bai, parte hartze duten guztiek gozatu dezatela bertan. Aurre eta gazteen aisialdiari dagokionez, gure erronka erresa edo zaila da, eta da aisialdi hezitzaile eskaintza erakargarri bat diseinatzea. Horretarako, kontutan daukagu aisia etengabe aldatzen nahi den fenomeno bat dela. Eta ezin dugula lorik hartu, eta eguneroko, garaian garaikoa eta gure jarduna etengabe nolabait iritsikea gaur egun dakagun diseinua. Garai baten oinarria zen, nire ustetan beti, ekintzak aiziako ekintzetan euskara bermatu behar zen, hori zen helburu edo erronka nagusiena. Gaur egun guretzat importanteena da, euskerak eskaini behar digu aiziaz gozatzeko aukera. Nik aukeratzen duten tarte hori eta nire egin beharretatik kanpo dagoen denbora tarte hortan gozamena eta poza eskaini behar dite euskerak niri eta gure programetan parte hartzen duten guztiei. Hortarako, lehenengo pausuak eman genituen udaleku irekitan. Fetxa esango dut, gero importante dalako, 82an. Eta, 20 piko urte pasata gero, udako txokotan gaur egun 283 hau ditugu, 52 hezitzaile parte hartu zuten, baina hortaz aparte aurroien gurasoak, udala, eta, herri mailan nolabait sortzen da olako mugimendu eta nik esaten apiskat magikoa dana, eta, gure programa estrella da. Baina, hasitzean nian udarako kontuekin aurrera pauso handia zen, lasarte hori euskalduntzeko aurre eta isian mundua importantea zen, baina gelditzen zen pendiente urtean zeharreko martxa, urtean zehar zer. Eta hortan, pixkate lanian hasita eta gaur egun ditugun proiektuak edo proiektu bakarra eta programa desberdinak ondorioztatu dira. Txikienetatik, gure proiektuan esan beharra daukagu da pertsonek hartzen ditugu abiapuntua, baina ez autonomoki, baizik eta haurrak, gaztiak eta familiak proiektuaren parte bateratua dirala, ez? Eta hortarako, hasi geha edo dakagu txikiekin lana, eta jaialdiak, irteerak, gurasoentzat ere ekintzakin izan ditugu, eta tailer iraunkorrak, Amaro Kluba 18 urte bitartekoentza da. Eta hortik aurrera, 9-12 programa gazteena edo ditugunen artean gazteena, Gazte Kluba da,
Gazte kluba 9-12 urte bitarteko aurrentza da, hasi zan bakarrik, programazio bakar batekin biltzen ziala lau adintarte, duela 3 urte inbehar izan genuen ja 2 programazioak bereiztu eta gaur egun 75 haur inguru biltzen dira ostiralero, asteburuetan ere ekintzak egiten dira, eta asteburutako ekintza horiek saiatzen gehala uztartzen bai txikiekin, Amaron klubekoekin, eta bai 5.-6. mailakoak, postarteka, Olentzeroren ongietorria, ninoteritan, dalako gauzekin, kuadriategi programarekin. Gazte klubaren barruan, aipatu behar da, programa honetan oso importantea dela, adintarte honetan, hizkuntza ohituren aldaketan nabarmena ematen delako, eta kuadrilen osaketaren hasiera izaten delako. Orduan, guretzat oso importantea da beraien interesgunetik abitzea. Eta esan beharra dago, nolabait azkeneko urteetan programa horrek lortu duen sendotasuna lagundu izan digu ere udalekutan. Udalekutan gazte klubeko aurrekin talde bereziak osatzen dira eta horiek bihurtu izan dira udaleku irekitako, udako txokotako alegia, motorra. Bai, funtzionamendu eta dinamismoaren inguruan eta baita ere hizkuntzen neurketen emaitzetan oso lagungarri izan ditugu horiek. Orduan, gero eta harreman gehiago dakate urtean zeharreko programa horiek eta udakoak. Bertan harremanak jarraitzen dutelako eta harreman berriak jarraitzeko aukera eskaintzen dugulako. Eta hortik aurrera, kuadriategi. Kuadriategi sortu zanetik aldaketa nabarmena jasan ditu. Hasteko hasiera baten 14-16 urtekoentza zen, gaur egun 17 urtekoak ere baditugu gurekin. Eta, 3 programazio daude, ostiralero biltzen dianak. Lehenengo eta bigarren mailakoak, DBH-ko lehenengo eta bigarren mailakoak, 2 programazioetan banatuta 52 gazte ibiltzen dira, eta DBH 3 gazte. Eta, honekin hau izango zen orokorra, eta horremen hasierara pixkat bueltatu nahian, aipatu nahi dut hori, ez? Zertan edo zer dela eta sortu zen jakun, eta izan zalan gogo eta egi bihurtzeko asmoarekin sortu zen. Udaleku irekieren gure lana hasi zanean, justo 82 urtea zen, eta Peio Jauregiren liburutik ateratako emaitzak dira, eta 82an hor ikusten da 23ak egiten zuten lagun euskaldunekin euskara, eta 2012an 52. Espero dut, jakunek horrekin zerikusi zuzena izango zuela, eta horregatik pixkat erabilera oraindik gehiago nahi baldin badu edo goraka egin nahi baldin badu herrian, baditugula aldatu beharrekoak, ez? Eta herria pertsonek osatzen degula, eta pertsonekan eragiteko 4 puntu izan behar ditugula kontutan, ez? Eta bata da eskola, eta eskola nolabait azkeneko urtetan, martxa ezin hobea da, eta ereduan daude ume guztik, gehienak, eta hori bermatuta dago. Lagun artekoa, orain arte lan indegu horren inguruan, eta egiteko asmoarekin, eta egingo dugula asmoarekin da gaude. Eta hor gelditzen zaigu aisia eta familia, eta aisia izan da gure lan eremua, eta orain igual behar bada tokatzen zaigu proiektu hezitzailearen ikuspegi berriak zertan oinarritzea nahi dugun erabakitzea. Eta hortarako igual adibidez aldaketa bat eman dezakegu familia eremuan, ez? Familiak aktibatu nahi ditugu, eta eremu informaletan euskararen erabilera areagotzeko bide lagun nahi zaituztegu. Orain arte egin dira gauzak, baina, orain etorri zaizkigunak seguraski lagun eta izango ditugu, entzun behar ditugu, eta ordua iritsi zaigu hitz egiteko gogoa pizteko. Eta bizi izan da. Lagunak Oarsoaldean ekimena sortu zen, gure baitan gauzak aldatzeko grine genekan lagun, herritar, guraso
talde bat bilduta. Azken finean, gure seme-alabentzat, gure herriko txikinentzat, beraiekin gerokan elkarbizitza eta etorkizuna eraldatu nahi genuela, etorkizun hobeago bat nahi genuen beraientzako, eta pixkat kontutan eukita etorkizuna orainan eraikitzen dela, eta pixkat orain horretan ekintzaile nagusiak aurrak, biharko etorkizuna dienak izango dienak izaten nahi genuen ez, pixkat komuneko edo adesio, arazo edo hori ikusita, elkar bildu ginen, 2 urte atzea ingo dugu 2012ko martxora, hor bilkura bat egin genuen errenterian, bertan ehun lagunetik gora bildu ginen, eta hor pixka bat, aipatu dizueten etorkizun hobeago hori nolako herria nahi genuen irudikatzen hasi ginen. Pixka bat galdera horri erantzunez, nolako oarso aldean nahi genuen, pixka bat egitasmoa denan oinarriak edo guztion artean, haur eta helduon artean irudikatu eta finkatu genituen bai. Esan lau oinarri eta laburtu daitekeela pixka bat egitasmo hau eta parte hartzea eta euskara izango liake oinarri nagusiak edo erdian jarri ditugunak bai. Parte hartzea esaten dugunean batez ere egia aurren parte hartzeaz. Aurren parte hartzea esaten dugunean, ez dugu nahi parte hartze bat, diskurso mailan gelditzen dena, baizik eta erreala eta aldan neurrin zintzotasunean edo egiten duguna. Ez dugu nahi aurrak egitasmo honen kontsumitzaile edo nolabait sujetu pasibo izatea, baizik eta beraiek sujetu aktibo dira eta hortan jarri nahi dugu indarra bai. Azkenean lehen aipatu eten bezala, etorkizuneko herritardiaren heinean txikitatik hasi behar dira pixka bat aktibotasun hori edo garatzen. Eta zentzu hortan, garatzen dugun egitasmo honen diseinuan, antolaketan, eztabaida guneetan, erabakietan, guzti horretan aurrak eta heldua berdintasun batian lan egitea da gure oinarri nagusia. Bigarrenik, euskara izango litzateke bigarren oinarri nagusia, azkenean euskara funtzionatzen duen ekimen bat da, eta gure eskualdeko 4 herrietan euskararen arnasgune bat gehiago nahi genuen, zehazki familientzako arnasgune bat. Eta euskara ikusten dugulako, balio hezitzaile bezala ikusten dugulako, eta izan daitekeelako giltza egitasmo erakargarri bat sortzeko eta egitasmo hezitzaile bat modu hortan ere euskaldunak edo euskal herritik urrun daudenak ere erakartzeko giltza izan daiteke euskara. Balio hezitzaileak aipatu dizuet, orain dela 2 urte gintzan bilkura hortan, zenulako pasaia nahi genuenean esaten genuen, azkenean gure aisialdia eta hor sortuko ditugun egitasmo eta ekintza guztik balio hezitzaile batzutan oinarrituak egon behar dute. Balio horiek zeintzuk izango dira, zerrenda luze bat egin genuen, hor batzuk ikusten dituzu aniztasuna, berdintasuna, inklusibitatea, errespetua, komunitarioa, sormena, ez-kontsumista, euskara, natura, elkartasuna, saiatzen gara gure ekintzetan guzti hori islatua egoten eta azkenik herritarra edo auzolana. Euskal Herrian badakagu parte hartzeko modu propio bat, auzolana dana, eta gure ekintza guztietan gero ikusiko duzuen bezala, auzolanan bitartez garatzen saiatzen gara. Piskat oinarriak azaldu ditu eta nik azalduko duena da pixka bat umeen parte hartzea, edo ume gaztetxo eta helduen parte hartzea nola gauzatu dugun. Behin horretako batzarra genuenean, herrietan umeen batzarra sortu genituen eta hasiera umeen parte hartze saio batzuk antolatu genituen. Herri bakoitzak bereak antolatu zituen. Eta herri bakoitzak, hor jartzen du deialdia eta 3 saioa nola egin ziren. Herri bakoitzak bere modura egin zuen deialdia eta saioak. Horretak eta pasaiak herriko ikastetxetan egin zuten, Lezok eta Oiartzunek deialdia ireki egin zuten, eta espazio desberdinetan bildu ziren. Aurrak guztira 4 eta 12 urte bitarteko 440 haur izan ziren, aparte hartu zutenak, guztira 74 begirale. Begiraleetan esan, begiraletaz gain gurasoek ere parte hartu zutela begirale moduan. Helduek ez guraso bakarrik irakasle eta helduek. Eta gaiak desberdinak izan ziren, barruetuen arteko loturak nola hobetu, herriko paretak margotu, Markesaneko orube bat antolatu eta kolorea eta natura ardatz.
Hori, saio horiek nola antolatzen dira, herrian sortu diren talde eragileek antolatzen dituzte saio horiek, bai? Beno, errenteriko batzarren eta gero, herrietan talde eragileak osatu, eta talde eragile horiek umen parte hartzearen lehenengo 3 saioak antolatu zituzten. Bai? Ze helburukin egiten da naudena? Helburua, leheno Eli komentatu duen bezala, umeak ez ditugu kontsumitzaile utz nahi, ez ditugu gonbidatu utz nahi, ez ditugu ikusle utz nahi, da nahi dugu erabakietan parte hartzea, bai? Beraiek proposamenak bota, heldu eta gazteekin batea beraiek proposamenak bota, erabaki, adostu eta antolaketan ere parte hartzea, bai? Beraiek direlako, bai, herri sortzaile eta parte hartzaile baten oinarria, bai? Eraiki nahi dugun herri horren oinarria eta txikitatik nahi dugu hastea. Honengo du pixkat gure hitzak eta bideoak tartekatu zuek esaten nahi geana, Ulertu ezazue, pixkatzeko bai, bideo txiki bat ikusiko edo pixkat aurren parte hartze hori, helduen berdintasunean edo nola ematen den aurrea, bai. Adibide bat da, beren entoratu dugu, esan dugu momentu batean, urtean zer ekintzaz berdinak egiten ditugu, momentu honetan 2014ko ikasturteak diseinatu edo hori dugu nolabait egitarau hori osatu, egitarau hori osatzeko, egitasmoan parte hartzen duten dugun haur, gazte eta helduak elkarrekin egin dugu, eta benetako bilkura baten adibidea. Dinamikaz berdinak erabiltzen ditugu pixkat proposamenak egiteko, proposamen horiek antolatzeko, momentu batzutan egiten arabera, gero astuta. Hasieran abia puntua ikusi esan dizuetan bezala umeen parte hartzearekin izan duzan, baina orain ja pauso bat eman nahi dugu eta ume heldu eta gazte batzarrean ikusi den bezala denak elkarrekin ja jorratzen hasi nahi dugu, bai, egitasmoa. Orduan urrats berriak ematen hasi gara eta 2014ko egitaraua osatze aldera batzar bateratuak egin dira, kafe tertuliak. Gero, ez dugu nahi bakarrik aisialdian geratzea, aisialdi eskaintza oso batean, eta hasi dira ere beste ekimen batzuk martxan jartzen. Oiartzunen adibidez hasi dira parke bat eraiki behar dute, eta orduan umei eskatu zaie bere iritzia, nolakoa parke nahi duten, eta pixka bat udaletxearekin batera lantzen. Eta horretan orain baratz komunitarioak edo jarri dira, herri baratzak eta herrien lagunak ere hartu du baratz bat eta proiektu horrekin ari dira. Orduan lehen esan dugu bezala, umea jarri nahi ditugu aisialdi egitarau honen bai erdigunean eta antolaketan eta eztabaidan eta erabakigunetan umeak jarri nahi ditugu. Bitu, herri bakotxa dakago autonomia abido jarriko zuen. Sí,
pixka bat, areta margotzen ez zuten, aurrak ez diagora iristen, orduan herriko eskaladan ibiltzen den jende bat, eta hori zen eta ditu ez, gara lagun bizi duten. Bide gorri bat ez dutela hori, proposamen horiek kaleratzeko horren muraldak egin zuten, familian herriko beste eragile batzuk antolatu zuten, bagi egun batean parte hartu genuen eta bagia egin zutela buelta bat. Horrean zonografia bat. Baserriz baserri egin genuen baserritarrekin elkarlanean. Gure helburua ez da ekintzak, esan dut herri batean ekintzak edo baldin badaude gure helburua ez da gu horien gainetikan jarri eta hor hastea lanean. Orduan ez dugu ezer ordezkatu nahi, herri batean zerbait baldin badago, Oiartzunen larun batetan badago ekintza badago, ez gajun gorrea ordezkatzeko diana da txertatu ez. Badago, saiatuko da sortzen ez. Eta egingo duguna da beti osagarri edo bateragarri herrian dagoen beste aktibidade edo beste ekintzekin edo beste langileekin, ez? Herri bakoitzak daukagu autonomia funtzionatzeko nahi dugun bezala. Orduan Pasaiak, Elezok, Oreretako Oiartzunek funtzionatzen du nahi duen bezala, baina bai da egileak gero ditugula hainbat ekintza, amankomunian edo, elkarrekin edo egiten ditugunak, ez? Ekintzakin ditugu pila bat, ez? Zerrendatzen hasi behar banu, naturakin zerrikusia dutenak, Oiartzunen txondorra egiten da, eta joturea Oiartzungoak txondorrara eta gonbidatzen ditugu bertak oasoreko bestik. Nik uste dut, horreztatu dugu herri guztietan gure aurrek ikusten dut herriak oso gris daudela eta kolori eskatzen dut, eta nik uste dut herri guztietan indugu koloreztatzeko ekintzak, ez. Tailerrak ere ditugu, tailer ezberdina bat, pizza tailerrak, mozorro tailerrak, gabiltza batukada, inauteritako batukada tailerrakin, kultura ekintzak ere bai, zine euskaraz Oiartzun pare bat aldiz edo egin dugu, zuen Lezokoa jontzen azten, Samura museora, jaietan, familiantzako esan dut ekintzak zerrendatzen hasten bagea, eta gero inditugu ekintzak, bi ekintza indartsu edo potente oarsoaldeako alkarrekin, eskualde mailan, badere irrikintza jai egingo nuen Oiartzunen, abenduan batian, irrikintza jaia. Horri genuen, zauzolanian den antolatu genuen eta oso jai indartsua. Iaz ere genuen beste jai bat Irrimeria Lezun, baita ere eskualdeko mailako jai bat. Eta gero ditugu prestakuntza saioak, ez? Atomutxien pentsamenduakin eten genuen bai guraso eta bai aurrentzako lako saio batzu. Eta guan, 2010 gabiltza Zumearen sorkuntzaren inguruko tailerrak eta guraso erraduna ezkunduriko tailerrak. Azkenean egitasmoa garatu ala, bai gurasoek, bai gazteek edo horrek
beharrak ikusten dian ala, proposatzen dira prestakuntza saio batzuk, egitasmo hori pixka sendotzeko, etorriko zezkigunak ondo ez, Tonutxi horreko maiatzen honera zetorrela eta horren parte hartzean, inor trebeak ez ganez eta begirale lanetan, gurasoak eta hitze ganez, pixkat horren ingurun saio bat eman genuen, sorkuntzan ingurun ere behar bat ikusi izan, orduan, prestatu da beste tailer bat edo, horren ingurun, orduan beharrak sortu ala, prestakuntza saio ezberdinak antolatzen dira eskualde mailan. Momentu batean ekaneko aipatu du 2012ko abenduan irrigintza jai bat ingenuela, pixka bat momentu hortan proiektua sortu berria zen, horre balio izan zegoen pixka bat ere eskualde guraso gehiagotara iristeko, familia gehiagotara, eta harreko dugu bideo bat ikusteko pixka bat auzolanean zenbat gauza lortu daitezken dena eskualdeko... Horre dugu abesti bat eta dantza bat eta hori dena da sortua ogarsoaldeako jendeak. Abestia da ogarsoaldeko mutil batena, dantza ere beste jende bat prestatu du eta...
bukatu hori elkarlana eta auzolana jartzen du, eta hirigintza jaia antolatu den bezala, elkarlana funtsezkoa da holako zerbait aurrera ateratzeko, eta herritako talde eragileak elkarlan horretan oinarrituta daude, eta eragile desberdinek hartzen dute parte, bai udal teknikariek, bai zinegotziek, bai ikastetxetako ordezkariak, norbanakoak, gurasoak, ludotekako arduradunak, bai, eta orduan elkarlan hori gauzatzen da eragile horien bai indarrari eta sendotasunari esker, bai. Eta gero, bai, eta auzolana, komentatu duguna, ez olako... Aipatu ez, bidean ikasten juko dela, bidean zailtasun ezberdinak topatzen ditugu. Zailtasun nabarmenetako bat izan daiteke, azkenean egitasmo honetan biltzen diren gehiengoak gurasoak dira, batez ere amak. Amak, ume txikiekin, 2, 3, agenda okupatuak, horrek sortzen ditu bilerak adosteko zailtasuna, bilera non egin, ikusten dut umeekin batera, elkarrekin, batzutan parketan, bestetan modu virtualean, telefono bidez edo, hori azkenean momentuan arabera, behar eta aukeren arabera, asmatzen juten geha, moduak probatzen, aldatzen, eta izan daiteke igual, topatu dugun zailtasun nabarinetako bat. Beste dut esan, azkenean aurren parte hartzean ez daude ditutak, ez dago kultura hori sortu dugu, baina ez dago horretuta, orduan azkenean ez dira hortan adituago ezik eta probatuz ikasten nahi gela eta pentsatzen dugu hori egin eta hortikan ikasketa berri bat atatzen dugu eta hala hobetu iten dugu, azkenean 2 urte besterik ez dara matzagu eta indikan ikasketa prozesu bada guztiontzako eta bidea nahi ikasten, ez? Arrazetetik nator, orain dela 6 hilabete arte esango nizuen bertan labadorak egiten direla, orain identitate krisi bat dugu. Beste emak krisirekin batera. Kotxe asko dago gure herrian, da EAeko bigarren atropello gehien dituen herria. Bigarren galdera bat gure buruari egin dioguna azkenengo hilabetetan. Aurrek boto eskubidea izan behar dute? Zinegotzi? Zergatik bai, zergatik ez. Euskalgintza feminista izan behar da? Txakuneko lehendakari... Zergatik bai, zergatik ez. Non egin behar ditugu gure erosketak? Zergatik bai, zergatik ez. Eta nork defendatzen ditu aurren eskubideak? Gure lana da? Bueno, gu hasi ginen galdera egiten gure buruari krisi batetik, noski. Krisi gabe, dena da inertzia. Galdera da euskalgintzak ze balore izan behar zituen. Eta zergatik krisia, barazten daude oso ikastetxe potenteak. Ikastola eta herri eskola. Gu esialdira dedikatzen gara, eta azkenen urteetan herri eskolak eta ikastolak oso proiektu potenteak garatu dituen. Gaude pozik, ze urteetan guk aldarrikatzen genitxun gauza batzuk, aisialditik, eskolak bere egin ditu. Hori ona da, oso ona da. Behorrek gu ere mugiarazten gaitu. Ze umeek gogaituta zeuden gure ludotekatan, aspertuta. Zergatik bat, hemen egiten duguna, eskolan egiten duguna. Eta bi, beti gaude espazio itxietan. Galdera, Koretazko kartzela da ere, ez. Parkatu tonua, baina nahi dut hori ere bilatzera. Zer da gune duguna? Arrasate hobe bat. Orain arte nahi genuen arrasteko aurre eta gazteak euskalduntzea. Eta zer da nahi duguna ere? Eskubide gabetuak erdigunean kokatzea. Guretzako aurra kolektibo esku gabetua da. Eskubide gabetua, parkatu. Badaude beste ema kolektibo eskubide gabetu. Edo nolabait eskubideak formalki errekonozitu be, baina ero praktiken jartzerako oztopoak dituztenak. Emakumeak, 3. adina, esaten digun hori, migranteak, ze pasatzen da horrekin. Ez, gure herrietan. Lehen ipintzen genitu apartheidik ez kartelak, norentzako da apartheida. Gu nahi duguna da herri inklusibo bat.
herri bizitzailea zentzurik hoberenean. Eta guk egiten dugun planteamendua horizontala da. Esaten duan, Periko Solabarriak moketarekin kontuz izan behar da. Hau ez hartu txarrera, zinegotzei. Baina moketarekin kontuz izan behar da. Hobe gaude lokatza eta moketa alternatzen. Alba da. Bueno, eta guazi ginen plaza bat eraldatzen. Zeratik izan plaza mierda bat. Ludoteka bat zegoen kanpoko plaza. Arkitektori bada, artean, ez dakit zer pentsatzen daude egon diren arkitektoak azken 20 urteetan. Baina eraiki dituzte esleku batzuk gure herrietan, direak insoportableak. Bertan inork ez du egon nahi. Eta ze pasatzen da, nun zeuden arrasteko aurrak. Nik esango nizuen, zuen aurtzaroan kalean. Eta orain, nun daude hemengo aurrak. Aurrak nun egoten dira lasarten. Kalean solte egoten dira, egon aldira, zergatik. Kontua da, guk ikusten genuela, zegoela plaza bat, erabiltzeko modukoa, zeuzkana kondizio objektibo guztiak plaza txukun bat izateko, baina etzen leku bat, ez leku bat zen. Gu hasi ginen plaza humanizatu nahian. Hortu bat jarri genuen okupatuz jardin zati bat, udalera izitzen asko gustatu, gero bai. Eta egin genuen aurrak entzun, zelako irautzaia da, aurrak entzun. Ematen du gezurra, baina gu orain arte izan gara 18. mendeko desportismo ilustratuaren bertsio gaurkotua. Aurren izenean, aurrentzat onena nahi izan da, baina aurra kontutan hartu gabe. Zezelan galtuko diogu aurrei, gu bagara ezitzaileak, guk ikasi badugu hori. Aurrek txorrak besterik ez dituzte planteatzen, ez da? Horratik ez dute botu eskubiderik? Zergatik. Eta, plaza hori eraldatzea ikusi genuen ona zela, zeren aurrek plaza hortan jolasten dute, plaza hori leku bat ari gara bihurtzen, eta horrek iriki zigun asko perspektiba lan egiteko. Ja, Txatxilipurderen lana ez da bakarrik aurrak euskalduntzea. Aurren inguruneaz ere arduratu behar gara. Eta zer da aurren inguruneaz arduratzea? Aurrari habitata bermatzea. Eta zer da habitata? Auzoa. Eta zer egon behar da habitat horretan? Herriak bizirik egon behar dira. Eta herriak bizirik egoteko zer egin behar da? Hortaz ere ginen. Hartu gara pentsatzen, ez? Eta hemen, dakar, zirriborro bat zer den aurrasate egitasmoa. Irakorrengo dizuet definizioa. Ipar berbera, asmo ezitzaia bere zentzu zabalenean ulertuta duten herriko eragile eta proiektuen topagune eta aterkia. Bueno, orain arte guk hau ez genuen gure arlotzat ikusten, hau prozesu bat izan da. Guk uste genuen euskalgintzak egin behar zuela euskeraz. Ez ginen sartzen nola egin behar zuen euskaraz. Hori batzen gaituen euskera da, bestea ez genukan horren argi. Xede eta helburu ditu aurrasatek. Herriko hezkuntza eragileen artean komunikazio bideak aktibatzea. Herriko hezkuntza eragileen artean helburu komunak identifikatu eta adostea. Sarean lan egitea, parte hartza ahalbidetzeko prozesuak planifikatzea. Hausnarketarako eta berrikuntzako espazio eskaintzea. Gu jokoan daukogun arrasten herri eredua. Zerri nahi dugu, zerri daukogu. Montutan dana segregatuta dago. Aurrak aurrekin, zarrak zarrekin, helduak helduekin, emakumeak emakume etxokoan, ja. Eta nun lini elkartu behar gara gudanak. Kalean ez, desde logo, kaleak otxena. Kaleak nork egiten ditu kaleen diseinuak. Nor da arduratzen dana apoetan eta bestelako planetan erabakitzen kale bat peatonala dan edo estan eta zergatidan. Guazi gara juten irigintza batzordera. Ez daukagu idea handirik, baina gero kontrolatu gara zinegotzek ere ez. Zergatik, ostra, gu ere egon behar gara aurren eskubideak defendatzen, ez badago beste inor. Agian bi erredutzi egon behar bait, baina gaur egun egin behar dako hori. Eta hirugarrena, herritar guztiek aukera berdintasun eduki behar dago. Zago zu, baina mitinero ekarri duzkoen. Bai. Eta nork egingo dago hau?
herritarrok. Zergatik, ze gara komunitate baten parte eta gure erantzukizuna ere bada. Eta zergatik, herri hobe bat nahi dugu, punto. Eta guretzako herri hobe bat lortzeko, esaten du modan Tonucik, aurren beharrak osatuko dituen herri bat, herri hobea izango da guztiontzat. Gu abiatu gara arrasaten aurretatik. Agian azarten abiatzen zarete beste enumetitik, baina oso helburu, oso abia puntu noblea iruditzen zaigu herri hobe bat nahi izatea. Zentzu guztietan. Bueno, jarraitu dugu, eta, haurrak zer di azkenean kolektibo eskubidea realgabea, lehen esan dut, ez? Eta hor, konexio potenteak lotu nahi ditugu, emakumeekin, etorri berriekin, beraien garapenaren alderdi batean, urritasunan daukin pertsonekin, gurekin gehien konektatu duen eragilea Aspaze da. Basean ordua halako zerbait planteatzen. Zergatik Aspazek ere sufritzen dagoelako lehenengo eskuan Arrasateren antolaketa, Arrasateren errealitatea. Gaude gertuago euskalgintzako beste eragile batzutate baino Aspazekin. Planteamendu hontan. Horrek ez du zen euskalgintzarekin harremanetan ez gabiltzenik. Guretzako zeharkako politiketan lehenengo euskara da. Aurren iria euskararen euskaraz izan behar da. Punto, bestela galduko dugu izugarrizko aukera, lanketa guzti hauek hartuko ditue hizkuntza sensibileak ez dauken jendiak. Gure ustez hegemonikoa esan behar da, guk landan euskaraz egiten dugu, bilaranak euskaraz ingo ditugu, eta hori ez dugu zalantzak jartzen. Hori bai, ez duguna ez da zalantzak jartzen da berdintasuna. Guretzako, genero hartu behar dugu kontutan, prozesuan hasieratik bukaera arte, eta bai bilera antolaketatan, kontziliazio neurriak ezarri behar ditugu, aurrekin batera, bestean dola eustartu familia, eta guretzako oso importantea da zaintza eta zaintzak dakarrena jartzea erdigunean. Ze hau azkenan zaintza komunitario mota bada. Bestalde, aniztasuna bai, nahi dugu bermatu, belaunaldi, jatorri, kultura eta identitate ezberdintasuna egotea bertan. Eta gero, iraunkortasuna izan behar gara ekologista. Bai, ez da. Etako diskusio hori. Egitasmoan estrategikotasunari dagokionean prozesu bat da. Nik ontsa esaten dutzu eta hau, baina lehengo izan udalarekin egon gara bilduta, eta nahi dugu udala ere bertan egotie, eta gauza pilo bat ipinien ditugu dantzan. Zergatik, ez da hau txosten itxi bat. Eta nahi dugu udala gurekin egotea. Uste dugu guk eta udalak bateren geikela gauza ederra. Eta zentzu hortan, hau da laborategi bat, Arrasate, gatoz laborategi bat azaltzera. Ez dakiguna zi emaitzen mungo dauen, baina oraindik oso irikia dana. Guretzako horizontala izan behar da, eta gure dugu maila berian jarri, herri eragile, herri erakunde eta norbanakoak. Ez dugu nahi inongo mailaketaik egoterik. Horrez gain, guretzako klabea da, herri eredu inklusoten kolektibo baztertu edo egotzitako guzti horrik sartzeko leku bat. Guretzako autoeraketa esperimentatzeko lekua da, bai. Nez eta horren gure kooperatiba batzuk krisian egon, baukogu esperientzia honelako eta txarrerako herrian autoeraketa zer dan, eta gure dugu hau bai hortzak kokatu. Partaidetza, batzutan horren maltratatu den berba, herrigintzan irakurketa kritiko batek, danez dizengo sartzazin egotzearekin, gure buruekin ere sartu behar dugu. Kontua zertan ibili gara azken urteetan, zelburu daukogu. Eta amaitzeko, zehar lerro hauek azkenien herri proiektu bat izan bida. Herri klabea bat, eta azteko eragileok bat egin behar duguna. Osea, kontua da, guk proposatzen duguna da, umedatik astea herri hobe bat eztabaidatzen egiten hasi alda moduen bestein bat elekutatik, gu Arrasateko testuingurutik abiatu gara. Oaso aldean beste erabatera ari zaie, Lasarten agian beste erabatera izan barko da. Gu ari gare gurien. Orduen, aurrekariak eta zer da egin duguna orain arte. Egon gare ikusten, ikertzen, gu ere, nola egiten da horren asanblada bat? Nola egiten da adin banaketa gabeko ludoteka batera matea, 3 eta 12 urteko aurra batera?
joan gara eskola txikitara, ez da ikasi. Bigarrenik, eragileekin harremanak trinkotzen saiatu. Euskal Herrian gara, 1000 eragile eta 1000 gaztelu, bakoitza bere proiektua defendatu nahian, eta mekagoen zotz, lehentasuna, gero esaten dugu topagunean gazen elkartiok, ez, plaza irten behar gara. Ostia, ez, zoaz plazara, eta plazan daude feministak, gaztetxekoak, zerozaborrekoak, ez dakiz, arrazte garbi eta zetuz, ja, eta azten gara, eske hau da lehentasunezkoa ba, feminismoa baino, bai, hori izan behar dugu. Edo hau da lehentasunezkoa, edo orain lehentasunezkoa da, bueno, zerri ingeik elkarrekin. Bete alda, guzti horiz, badaukate lekua urrazaten guzti horrek, hori buruz buelta batzuk eman bat dugu. Horrez gain, egin dugu herritarrekin saio batzuk. Izendea saio irikiak, gurasoekin, irakasleekin eta bar. Eta bueno, pur bat egin dugu hausnarketa bat, nolakoa zen Arrasatelen, nolakoa da orain, zelako aldaketa da, eta zer Arrasaten nahiko geunke urrengo urteetan. Orduan, horretarako planteatu dugu dinamika bat. Malgua, pedagogiko izango dana, ikuspegi kolektibokiko duena, eta informazio sozializatzeko beharra azaldu du. Horrez gain, hezkuntza komunitatearentzako aukera bat izango dana, eta gu ari gara esaten zinegotzi benda berriz, aukera hau aprobetxatu behar dugu. Aukera hau, momentu enten dauen Arrasaten, gauza hauek egiteko, dauen sentsibilizazioa eta kezka gurasoen aldetik, aurren heziketaren inguruan. Dan egoera elkarteontzako krisi batetik gatozela, dan egoera eskolentzako da zela oso momentu potentean, aprobetxatu behar dugu. Orduan, hau guztia eta amaitzeko, 3 printzipiotan ikikartu dugu. Dagoena ez ordezkatzearen printzipioa. Ez dagoena sortzeko aukeraren printzipioa. Eta herritako bestelako prozesuak kontutan hartzea. Bateragarri eta osagarri izatea. Kontua da, guretzako saltoa da, gure lana irudikatzie ezia bakarrik egiten duguna. Gure zerbitzuak, eskaintzen ditugun udalekuak, hor ere barnelan handia ari garetik baizik eta bebai, ze ekarpen ingeik eguk herri mailan, herri hori hobe izan dadin, herri hori izan dadin inklusiboagoa, irikiagoa, politagoa, eta orain arte gure egiten ez genitxun arlo batzuk, gure egiteko hausnarketa. Noski, gure bazken artean daneti dau. Orduan, gauza batzuk landu inbidie. Batzu etzai ondo iruditzen gauzak egitean gaztetxean, gutxingo bati. Ezken gehiengo bati bai. Eta esaten dugu zergatik ez dugu egin behar du gauza batzuk gaztetxean. Zer dauka Euskal Elkarte batek gaztetxe baten aurka? Hala bai? Azken daude politizatuta, eta zer ez dago politizatuta. Ezke gero egunekotasunean kriston trabak esaten dira hauen. Eta gure ustez, puruak jokatu behar dugu klabe baten, gu gatoz errigintzatik. Errigintzako beste esperientzikiko irikitagon bar gara, eta gero preste dozinekin elkarlanak egiteko, zubiak eraikitzeko, eta gure ustez, umeentzat eta umeekin egiten ari gara, batez ere umeekin, uste dugu izango da esperientzia polita eta danontzako aberazgarria. Eta horekin amaitzen da. Ikusten duzun karetuak eta ze pasatzen arian zuen burutzatik, baina zorionez Euskal Herri mailan baditzugu lagun gehiago. Hemen oharsoldekoekin adibidez ikasi dugu dantzan egiten. Eta beste emakontu gai, ez? Daude bestelako eragile batzuk, irren lagunak dela, ari dirare gogoeta egiten Nafarro aldean beste irakasle batzuk, aigaran bai baten, hasiezikoekin, ikasikoekin. Nik uste gogoeta hauek Euskal Herri mailan jungo direla zabaltzen. Eta iruditzen zait, gu euskaraz egitea arbitu behar dugula, eta guk ere guretzako espazio dago irabaztea.